galeretakolak bezala ez dira itxasondoan ezabatzen ez dute inongo porturik helburu gure oroitzapenak itxas galeretakolak bezala urgainean doaz kolunka guainek eraginak ezabatu ezin eta xederik gabe eta xederik gabe gure oroitzapenak Gernika sutan dago behin eta berriro paperezko hegazkinak zimurrez beteta itzak botatzen ari dira 11 gezur bomba errautsak berpizteko behin eta berriro Was neither as only an idea. As I near see, I as near an idea. As cross I near I, you near us, Eskos najdat nej, ostion idea. Just this night you give me an idea, Since night the hotter, I asked no sweet an idea. Londresetik ikus dezakegu begiak ondo irekiz gero kezutabe handi bat Parisetik ikus dezakegu begiak ondo irekiz gero kezutabe handi bat Kezutabe handi bat Londresetik ikus dezakegu begiak ondo irekiz gero kezutabe handi bat Kezutabe handi bat Herriberatik ere ikus dezakegu begiak ondo irekiz gero kezutabe handi bat Olabiagatik ere ikus dezakegu
Begiak ondo irekiz gero kezu tabe handi bat. Kezu tabe handi bat. Kezu tabe handi bat. Azoka egunean, azoka egunean, azoka egunean,